eta gu. Zuek beste bertsolaritza mota bat. Alegin bat. Bueno. Gure sasoian alegin bat, beste bertsolaritza mota bat, beste... Eten bazen baina aurreko bertsolaritza. Eten bat zen. Bai adinean, bai formatoan, bai paisajean. Gaietan. Gaietan, osea, eten bat zen. Nik ustez, helburuetan ere bai. Helburuetan ere bai. Egia esan nik ez neukan helburu moduan bertsolaria izatea. Nik uste dut horre gehiago izan zela ahalegin bat, bai Lopategi eta bai Amuriza eta bai mundu horretan zeuden artetik bertsogintzaren eragin bat sortzea, bertsogintzaren lur bat sortzea nire ustez. Ze gehiengo bat gelditu ginen bertso eskolak sortzen, bertso jartzaile egiten, bertso saioak antolatzen. Eta banaka batzuk gelditu ginen eszenarioan. Ni neu uste dut emakumea izateagatik. Zen nire besteko bertsolariak, gizonezkoak, plazarik gabe zeuden. Zen ni sortu banaiz bertso eskolari esker sortutakoa naiz. Baina emakume bakarra izakeran, askoz ere plaza gehiago aukera nituen, hemendik eta handi deitzen zidatelako. Baina bertsolaritza, bertso kalidadea konparatuta, ni bestean egongo ginen, beste 50-kaz, ulertzen? Ez, baina bueno, jarrin da. Esan dut ni horren konstiente naiz eta responsable gainera. Heldu zenean urte batzuk bertsoen munduan ibilita gero, nik erabaki nuen ustea, zendarren plazoa etorrita zegoen, eta kalidadeak ez zeukan zer ikusirik. Ni baneuzkan beste zer egin batzuk eta utzi ginuen. Izan behar da, duina emateko jenteari daukasun guztia, bale, izan behar da duina esateko badago nork eman, zu baino sorkuntza hobea, eta hau izan zure, nahi zai gustatzen erreke bertsotan ibiltia jendea, ez zai gustatzen, ez badaukazu gehiago emateko, utzi zazu kuadrian talderako zure bertsogintza, eta ez txapelketetara presentetan ibili.